Izenak berak zen den moduan, hortu laguntza zerbitzuak hortuan laguntza eskaintzia dauko helburu, baina lehen sektorean mundua hain da zabala, zehaztasunetara fatia komeni dara. Eta hain justu be, zehaztasun horrein bila etorri gara ona, Bergarako Ziarreta baserrira. Bueno, Ziarreta baserri xagaz, Jon Ruiz eginokin, tzaldeon, Jon. Tzaldeon. Hortu laguntza zerbitzua, azteko eta behin, nondik sortzen da zerbitzu berri hau? Bueno, hortu laguntza zerbitzua sortzen da Bergarako elikadura maitik. Bergarako elikadura maian lantalde badago nekazal errelebua lantzen da bena. Segon ikusten ginoan nekazaritzan errelebo falta bat dagoela. Ardura zeukon, horrekin arduratuta, datuek bezatez oskuen 2013tik usteo baiaran hogeta piku nekazal proiektu zela, eta gaur egun 10 urte berandu hau 13 proiektutan darela. Eta pixkat horri erantzuteko eta horri eusteko sortzen da hortu laguntza zerbitzua. Ados. Badauko bai duina izeneko proiektu batekin zerikusirik edo? Bai, hala da. Hor, 2021an nintzen, pixkat be ardura berdinakin biolur nekazaritza ekologikoa bultzatzeko elkartiak intzeban ikerketa oso sakon bat urtebetian zehar. 11 etxaldek, Bizkaia eta Gipuzkoako 11 etxaldek tartian Debagoieneko 3 parte hartu ginoan bertan, eta hor pixkat izan datu bilketa handi bat, ikusteko zein zan pixkat arazua. Zehaitxik, igual jendia lanian hasi, o gaztiak inkorporatzen igual 6-7 urtera lagaitxe zeben, eta pixkat datuek erakutzi zozkuen, susmoa zeuguna. Lankarga handiko lana dela, eta gainera soldata minimo batera iatzeko zailtasunak zeuzken hortaiko proiektu askok. Lankargia nahi hobatu jaun, hortik sortzen da hortu laguntza, eta prozesu izan da, azkenean urte eta erdio 2 urteko prozesu izan da, pixkat findu helburuak, lan deialdi batin. Olaia Blanco dugu gurekin, hortu laguntza zerbitzuko kontratatutako langilea. Kaixo. Kaixo. Bueno, hortu laguntza zerbitzua martxoan okerez banabil jarri zinuten martxan. Zer da zehazki eskaintzen dozuen zerbitzua? Zerbitzu da eskaintzen dozuena? Bai, martxoan hasi nintzen ilanean eta eskaintzen duguna da Debagoienako ekoizle desberdineri laguntza, pixkat euren baldintzak alde batetikan hobiak izateko, eta gero saretze lan bat edo egoteko saretze bat euren artean, eta sustengu pixkat aldan eta toki bakoitzean gauza bat eskaintzen du. Ados, tokira, bat personalizautako zerbitzu ulertzen dut, ezta? Bai, hori da, ekoizle bakoitza azkenean realidade badauka, toki batzuetan igual baserrizetako familia bada, beste toki batzuetan da laguntalde bat, beste batzuetan azkenean ekoizle bakoitza perfil badauka eta behar batzuk dauzka. Eta egizana bai dala sektore bat nahiko xaurgarri dagoela aspektu batzuetan, eta azkenean eskaintzen duguna da zerbait sustengu pixka gehiago eukitzeko ekoizliek. Bai bajak kubritzeko, izen alda oporretan, eta gero bestela egunerokotasunean lankarga kentzia. Oin Bergarako Ziarreta baserri izan gazolaia, baina badakit beste leku batzu bisitatu dituzula, zeintzuk? Bai, baiaran herri desberdinetan, toki desberdinetan ibiltzen naiz. Alde batetikan dauz Oñatiko hortu zabalan, lantalde lan majo badao. Beste bat Marijen gana, Eskoriatzan, gero Bergaran ekoizle igual gehien dagoen tokisa izango zen, da lamen Ziarreta, Elkoro baserri izan ane, Eskubaratzako hori da, Eskubaratzako proiektua, gero ikiko genduan Lapatzara joaten naizela bai Antzuolan, eta azkenengoz Arrasaten gaizkakin behia kontaktuan ipinitza. Ados. Bergarako Ziarreta baserriko arduradun Inigo Gabirondokin gaz. Kaixo, Inigo. Kaixo. Bueno, hasteko eta behin, hemen ikusten hemen lana
itzela izango da daukotzuen egunerokoen, edo? Bai, ala komeni da. Aspertzeko astirik ez. Ez. Hortu laguntza zerbitzuan inguruen gabitz berbetan, zuk ekoizle moruen, zela hartu dozu zerbitzua? O albiste hor moduan, zela ikusten dozu? Ni generalki hola oso positibokiki, bakarrik goiaz hilabete batzu lanian hontan, baina oso ondo. Azkenean sektoria dago oso gaizki, eta hortaiko laguntzak ez bat, ez bi eta ez hiru, etortzen diendanak ona dira. Ongi etorriak izango die. Zuk bereziki zertan erabiliko dozu do zerbitzua, ez dakiz zertarako baliatuko dozuzuk? Bueno, guk taldean 3 pertsona gare, Ziarreta Basarizan 3 pertsona gare lanian. Ni, dago Jone, asko txiko agroekologia estudizio dauen neska bat, 28 urte dauzka, eta gero jaia, Senegal bat Bergaran bizitana. Orduan, 3 artean itzen dugu lana, bai komerzialki, bai produzioan, eta ze eragin, galtu ez duzu ze eragin... Zela baliatuko dozuen zerbitzua. Bai, gehien bat lantaldiai karga pixkat kentzen. Normalki olaiak itzen dago, hortu laguntzako olaiak itzen dago 7 ordu lanean gurekin, eta da eguneko jornada bat. Oin adibidez dagoela lan-karga handia, landaketak eta horredanak, laguntza handia da guretako beste esku bat gehiago. Herri mailan ikusten da, dala lan oso gogorra, bai da gogorra, daukazu soldata oso txikia, eta gero irteera, aunque da lehenengo sektorea eta elikadurakin dauka zer ikusi handia, jendeak gero da gutxi hau sukaldatzen du elikatzeko. Orduan, guk saltzen duen produktua da freskua, eta hortik nik ikusten dut oso kalteratu. Gizarte azkarregi bizi gare dago igual? Bai, ez dago tranquil ibiltzeko gogorik ez dago, betik biharko pentsatzen eta ez jateko, baizik oziorako. Xirondo azokame badabil elikaenea izeneko proiektu bat, horren jakitun ustotea izango zela, zela ikusten duzu proiektualako proiektuak? Bueno, esan duten moduan, lehenengo sektoreako guri barazkiak saltzia komeni jau, orduan zenbat eta gauza puntu gehiago egon saltzeko guretako bentaja da, eta gaina gertuan Bergara baten, arrasaten bebai dauko ere indajan, Bergara baten, tenda txikia bebai dauzku Bergan, eta proiektu hori aurrera eramatia eta bultzada bat behingoz Bergarako jendia animatzen dan azoka batea gerturatzia eta holako leku erakargarri bat ipini eskero lortzen duen bertara jendia. Ondia ez dago lehengo itxura hori lehen gure amak eta egunera itxezuten erosketa, egiten da astian behin, eta zapatuan bebai, baina ja esain beste. Bueno, eskerrik asko Inigo, lehen sektoraren garrantziaz jabetu araztearren, eta horrekor arte. Eskerrik asko zuei. Lehen sektorea, ezta, badakit jakin, Bergarako udalakin bai jauela esan gehikela alegin berezi bat, bestiak beste, Oxirondo azokan kokatu dago dalako, lehen sektorenako topagune izatera datorrena, elikaenea, badakitzu bertan, modu zuzenen zarintzela parte hartzen, ze esperantza ikusten dutezu, ze aurre ikuspen elikaenea proiektuari? Nik uste kriston proiektu dela herrixandako, biharrezko zerbait, olako espazio bat eukitzia lehen sektoriak beran erakusleio bezala, eta desiatzen gare, lehen bailen martxan jartzen den, eta zabaltzen den, eta herritxarrek ezautzen daben, eta aukeri auken bertako produktuak eskuratzeko. Eskerrik asko, Jon. Zuei.